Aupa, kaixo, gaur Moodleko atasen enkrega horiek buruko min izateari utziko diote hitza ematen dizuet. Izan ere, prozesu osoa ikusiko dugu elkarrekin, pauso txikieten, azken uneko stres hori behingo alboratzeko. Goazen. Denok, baina denok, bizi izan dugu sentsazio hori, ezta? Lana amaitu, lasai arnastu, plataformara igo eta bat-batean. Ezen bertzio ona, bihotzaia gelditzerainoko une hori. Beno, balasai, gaur ikusiko dugu nola saiestu hori eta, gertatzen bazego, nola konpondu inolako dramarik gabe. Zer ikusiko dugu bada gaur? Hau da gure plana. Hitz egingo dugu estres horretaz, noski. Gero, oinarrizkora joango gara, nola entregatu ordenagailutik eta mugikorretik. Ondoren, pro mailara pasako gara Google Driveekin, fitxategi handi horientzat. Eta zerbait gaizki badoa, lasai, nola konpondu ere ikusiko dugu. Amaitzeko, checklist txiki bat dena ondo lotuta usteko, azgaitzen. Ondo, goazen zuzenean hararira. Azgaitezen denok gehien erabiltzen ditugun metodoekin, hau da, Moodleko A-B-C-A. Lana ordenagailutik igotzea edo presaka bagabiltza mugikorreko apa erabiltzea. Ordenagailutik egitea klasiko bat da, eta oso erraza, benetan. Lau pauso besterik ez. Lehenengo noski, atazan sartu eta bilatu botoi magiko hori. Gehitu bidalketa. Kontuz, botoi hori ez badago agian berandu da. Gero, errazena, zure fitxateria hartu eta laukitxoaren gainera arrastatu. Eta azkenik, eta hau mesedez tatuatu, gorde aldaketak sakatu, ezinbestekoa da. Hona hemen pantaila tipikoa, ezta? Ikusten duzuen lauki handi hori geziarekin? Beno, horra bota behar da fitxategia, besterik gabe. Baina, adi goikoari. Testua linean edo online text jartzen duen hori, horrek joko handia emango digu gedogo Google Driveekin. Gogoratu nun dagoena, gure tresna sekretua izango da. Momentu bat hau oso garrantzitsua da. Pentsa pastel bat labean sartzen duzula, baina ez duzula inoiz pizten. Bau berdina da. Fitxategia igotzeak ez du ezer esan nahi. Zure lana ez dago entregatuta, gorde aldaketak sakatzen duzun arte. Klik hori da benetan balio duena. Hori da gakoa. Eta pentsa, trenean zoaz eta justu gogorratu zara argazki bat bidali behar zenuela. Zer egin? Ba horretarako dago Moodlen apa. Gauza azkarretarako argazki batentzat. Primeran, prozesua ia berdina da. Baina, lan potolo batentzat, proiektu batentzat, hobe ordenagailua erabili, lasaiago eta seguruago. Ondo, goazen hurrengo mailara. Protip bat. Zer gertatzen da zure lanak bideo batek adibidez, pisu gehiegi duenean eta Moodlek esaten dizuenean? Ez, hau handiegia da. Ba, irtenbidea ez da kalitatea jaistea, ez horixe. Irtenbide profesionala Google Drive erabiltzen jakitea da. Bai, hau da mezu gorri beldurgarri hori, ezta? Fitxategia handiegia da, klasiko bat, gehieno egeratu zaigu. Baina esan bezala, lasai, badago B-plan bat, eta oso ona gainera. Nola egiten da orduan, begirazin erraza den. Lehenengo pausua, logikoa. Zure fitxategia hartu eta Google Drive-ra igo. Behin hor dagoela, eskuin botoiarekin klik egin, eta partekatu aukeratu. Eta orain dator pauso hilala bizikoa, benetan, baimenak ondo jartzea. Hori eginda, esteka kopiatu, eta gogoratzen lehengo testu kuadro hori, ba hori itxatxi. Adi. Eta adi diodanean, adi da letra larriz. Hau da, jendeak egiten duen akatsiko ohikoena, diferentzia handiarekin gainera. Beimanek ez konfiguratzea. Begira, hau da kontua. Googleek berez zure fitxategiak babesteko mugatua jartzen ditu. Zer esan nahi du horrek? Zuk bakarrik ikus ditzakezula. Berez, esteka bidaliarren irakasleek klik egitean, ate bat itxita aurkituko du. Ezingo du sartu. Zer egin behar duzu? Ba, aldatu. Aldatu edozein pertsona estekarekin aukerara. Hori da gure aukera, hori da zuzena. Ondo, dena perfektu egin dugu, baina aizu, gizakiak gara eta hotz egiten dugu. Zer gertatzen da berzio zaharra igo badut, edo okerreko artxiboa? Ba ez larritu, ez dago dena galduta. Moodlek bigarren aukera bat ematen digu, entregatzeko epea amaitu ez bada bintzat. Lana bidali eta gero pantaila honetara iritsiko zara. Eta hemen gakoa da bidalketaren egoera atalari begiratzea. Hor zirriborroa edo draft not sent sortzen badu, albiste honak. Horrek esan nahi du oraindik editatu dezakezula. Zure hautea irekitalago oraindik. Eta nola konpondu? Errazago ezin. Atazan sartu berriro, eta orain editatu bidalketa botoi agertuko zaizu. Sakatu hor.
Gero klik fitxategi okerraren gainean, ezabatu eta listo. Igo berria. Eta gero zer? Zer da inoiz ahaztu beharrez genuena? Hori da, gorde aldatetak. Eta voilà, arrazoa konponduta. Benetan, horren erraza da. Irakasleak azken bertsioaz jasoko du, eta zuk ez duzu emailik bidali behar, barkatu okerrekoa zen izenez. Sistemak berak kudeatzen du dena. Oso ondo, ia amaitu dugu. Baina joan aurretik oparitxo bat utziko dizuet. Beti ondo ateratzeko azken trikimailu bat. 3 pausoko checklist mental bat. Beraz, entregatzeko botoia sakatzera zoazenean, gelditu segundo bat eta pensatu. 1. Gorde aldaketak sakatu dut, bai ala ez. 2. Begiratu diot fitxategiaren izenari, benetan da berzio zuzena. Eta 3. Google Drive erabili badut, esteka edonork ikus dezake. 3 galdera hauei baietz esaten badiezu, zorionak dena primeran dago. Orain bai, orain badituzu trikimailu guztiak Moodleko entregak menperatzeko. Arazurik gabe. Badakizu nola igo ordenagailutik, mugikorretik, fitxategi erraldoiak nola kudeatu, eta baita zerbait gaizki badoa nola konpondu ere. Beraz, galdera bakarra geratzen da, prest zaude urrengo ataza hori lasaitasun osoz eta rakastatz entregatzeko.